Grabatzen ari garen unean, goizeko 4:14 minutu igaro diren honetan, Ezkurdiak eta Albisuk, Artola eta Rezustaren aurka Losarkosen urantzian jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako laugarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Artola eta Rezusta ziren favorito eta pronostikoak bete egin dituzte 22 eta 16 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik Ezkurdiak eta Albisuk joan den astean galdu egin zutela Zabala eta Imazen aurka Berueten, Ezkarain berriz irabazi egin zieten Artolak eta Rezustak Laso eta Tolosari. Gaurkoan beraz, oso puntu garrantzitsua zuten, jokoan Ezkurdiak eta Albisuk izan ere, ez baitzuten punturik orain artean bildu txapelketa honetan eta Artola eta Rezustarentzat ere puntu garrantzitsua zen, kasu honetan bigarrena, azken bi postu horietatik ahalik eta gehien aldentzeko. Partida orokorrean oso goraberatsua izan da. Hasieran Ezkurdia eta Albisu ongi hasi dira, protagonista izan da batez ere Joseba Ezkurdia, bikote hori eskatzen zaio, ez da aurrean Joseba Ezkurdia protagonista izatea, atzean Jon Ander Albisuk, naiz eta badakigun behar bada ez duela partidan zehar beti aginduko ahalik eta gehien agintzea, eta, egin batean esan daiteke hori gertatu dela, partida hasiera horretan, Ezkurdia inspiratua ikusi dugu, bizi tantoak ongi amaitzen eta Artola eta Rezusta egoki jokatzen hasi dira, baina egia da, besteaek lehertzeko moduko hasiera eman diotela norgehiagokari. Gerora baina Ezkurdia eta Albisuren hankazuloak nabarmendu egin dira. Beste behin ere, 6 eta 3 ari ziren aurretik, baina 3 pilota garbi galdu dituzte eta Artolak eta Albisuk, Artolak eta Rezustak beste munduko ezer egin gabe partida berdintzea lortu dute eta 6-iko emaitzarekin ipini dira. Gero baina beste une oso garrantzitsu bat eduki dute Ezkurdiak eta Albisuk, Jon Ander berriz ere atzean bermearekin hasi da, Joseba aurrean tantoak amaitzen, eta horrekin Artola eta Albisuk naiz eta ez duten pilotari galdu, pixka sufritzen ikusi ditugu, baina hortxe izan da, esango dugu gorrien azken nagusitasun unea. Gerora berriz ere pilotak galtzen hasi dira, 12 eta 10 aurreratu dira lehen etenaldira Artola eta Rezusta eta horixe lehen zatiaren laburpena. Ezkurdia eta Albisu ongi jokatzen bai, batez ere Joseba Ezkurdia tantoak amaitzen, pilota bizi mugitzen, Jon Ander Albisu atzean tarteka Beñat Rezustari ere bizkarra erakusten, baina ia da Rezusta sekulako partida egin duela, ez zitzaion ia nabari atzo jokatua zenik, atzo Gasteizko eta pilota lekuan Altunarekin txapeldun irten zen, hor gehiago kostatu zitzaion, egia da Gasteizkoa frontoi askoz ere exigenteagoa dela, eta horregatik egin batean gehiago kostatu zitzaion hasieran partidan sartzea, gaurkoan baina hasieratik ongi sartu da, eta Ezkurdiak eta Albisuk merituak egin dituzte, baina oparitu ere. Eta horregatik iritsi dira 12 eta 10eko emaitzarekin lehen etenaldira. 12 eta 10eko tantoa gainera esanguratsua izan da, zergatik Iñaki Artolak partida hasieratik lan handia egin du, defentsan aritu behar izan duenean fin aritu da, pilota atzeratu behar izan duenean ongi atzeratu du, baina ez ditu aurrean eduki dituen abaguneak baliatu eta 12 eta 10eko horretan bai ezker gantxo bikaina jo du eta hor jada konfiantza hartzen hasi da pixkanaka alegiarra eta bigarren zatian beste pilotari bat ematen zuen zalantzarik gabe. 14 eta 14 eta 10 ere aurreratu dira eta hor jada ematen zuen partida utxia zela. Jada Ezkurdia eta Albisu galtzen ari ziren, Artola eta Rezusta oso zuzen egoki, baina beste une bat ere izan dute gorriek. Une oso garrantzitsu bat, olatua hartu dute, Joseba Ezkurdiak tanto batzuk amaitu ditu, ongi jokatu du Ezkurdiak, baina oparitu ere egin du, eta horren arteko oreka horretan
Artola eta Errezustaren aurka oso zaila da irabaztea, eta Jon Ander Albizuk ere berdin, lehengo astean berueten hasera hotza izan zuen, gaurkoan hasera hobea izan du, baina partida aurrera joan denean pilota galtzen ere joan da, eta horren ondorioz ez du inondik inora bere maila onena eman Ataungo atzelariak, baina hor gero 15 eta 14 ipini dira aurretik, baina hortik aurrera Artolaren inspirazioak eta Ezkurdia eta Albizuren akatsek erabaki dute norgehiagoka, 21 eta 16 ipini dira Artola eta Rezusta aurretik, azken pilota Albizu galdu egin du, eta ondorioz 22 eta 16ko emaitzarekin amaitu da Los Arcoseko norgehiagoka, eta egia esan ondorio oso garbiak atera daitezke, eta ondorio nabarmenen anoski Ezkurdiak eta Albizuk ez baldin badute erregulartasuna lortzen nekez irabaziko dutela norgehiagoka bat Masters CaixaBank txapelketa honetan, eta Artola eta Rezusta berriz beti gora datorren bikotea dela. Hasieran kosta egin zitzaien partidak irabaztea, orain baina bi jarraian irabazi dituzte, honek zalantzari gabe konfiantza handia emango die, eta honen bestez Ezkurdia eta Albizu punturik gabe geratu dira, Artolak eta Rezustak jada badituzte bi, gainera aipatu behar dugu Atano hirugarrenean jokatu den norgehiagokan Altunak eta Iztuetak hirugarren puntua eskuratu dutela Peña eta Arangureni, teorian Peña Zabaleta bikote titularrari 22 eta 9 irabazi ostean, eta beraz hori Artola eta Rezustarentzat oso albiste positiboa da, batez ere bi puntura dituztelako azken bi postuak. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.